Amaitzera goaz, bide batez, EITB maratoian murgilduta gabiltzan garaiotan. Geldiezina garelako, egin zuen ekarpenak beraz, galaia gerturatzen ari delako, eta parte hartu beharra dagoelako. Aurten bildutako dirua, ondorak izuen moduan, esklerosi anizkoitza gaixotasunera bideratuko dugu ikerketarako, gaixoi laguntzeko, beraz, zuek nahi izatera, gonbidatuta, gurekin parte hartzen. Hortxe dituzu ekarpenak eta egiteko bide guztiak, beraz parte hartu, esan bezala elkarrekin geldiezinak garelako. Geldiezinak, baita Einaut eta Amaia ere, momentuz. Kaixo bikote, Gabon? Gabon. 3 saioz behintzat geldiazinak izan zaretelako. 270 euro pilatuta ditugu. Bueno, aurrekoan finalera iristea ez genuen lortu. Zer sentsazio utzi digu horrek? Bueno, a ver, oraingoan igual, ez? Oraingoan igual bai, eh? Oraingoan igual bai. Animo bikote? Sentsazioan beste ja lagun barriak dituztelako. Claro, Ainhoa Maider ze moduz? Ongi. Bigarren eguna. Dinot, ja laguntxo eginda daudelako. Sokatira gogorrek hor bi aukera dauz, edo batu edo... Oso ondo, finalera, iritsi zineten, neskak aurrekoen, eta ja probatuta bai, finaltxu bat egitea zer da? Finala ez hain ondo, dena esan barba, bello... Bueno, behatzi... Horko haue. Berronde behatzi euro. Eskuratuta, zeo zer hori be. Kamiseta oso polita, bide batez, Bai, gustatzen, sostraka. Guk ere gure lehiakideak azken maite ditugulako. Baina etorri, noski. Eta beste bikote berri bat, etorri dena, noski, Izaroetan Nerea, Geta jarrak. Ongi etorri, ondo? Pixka bat urduri ezarete, gongo ba? Pixka. Nola da posible, Izaro urduri egotea, besteak beste, arraunean, patroi fina bikaina delako, gaur, patroi lanak egingo dituzu, Izaro? Ez gaur ez, hori pixka berandu bat. Pixka berandu dago, aritu izan zarelako zu Getarian, orain? Moen Tolosan. Beira, ze ondo, Izaron? Tortzen ezkigulako bizitan patroiak ere, mundial. Nerea, zu berriz Kutxabanken lanean, zurea izango da orduan, irabazitako diru hori guztia kudeatzeko lana, ez da? Bai. Inbertsio funtsak eta ikertu dituzu aukera guztiak? Bai. Bueno, ea dirurik irabazen dugun? Ados? Neskak lehen guzinek. Bai. Gainera hori. Ze ondo. Polita. Ze ondo, lehen guziniri deitxo da venga, miluzera danok. Polita. Zuek, prest, guazen, aztera guaz. Gortzen, lehenengo proba, pareak osatu behar ditugu, azte parean. Artista zara, Antxon Telleria? Ez du nik alakorik ezana, ez da? Artista zara? Bai. Zure buruen? Bai. Naiz, artista, diferentea. Haze artista hori, ez da? Dinot, bakarrizketak eta egiten. Bai, aritzen naiz. Zerbait badago. Zu? Ni ez, ni hemen nahiko. Nahiko? Nahiko, bueno, hemen aritzeko artista izan barra dago. Ez pentsa. Einaut, Amaia, zuek artistak? Ino digu. Bueno, ez. Einaut, bazara, benetan? Keba. Bizarro hori mantentzeko artista izan barra dago, Einaut. Hori ba. Bueno, bestak beste, artista batzuk, futbolari X izango dira alde baten, baina musika egiten dutenak be bai. Ordu musika taldeekin lotu beharko ditugu pertsona hauek, nordu maira? Neu. Basten Einaut. Besandakoan, artista polifazetikoak aldi baten, eta bestien, zen musika taldeetan aritzen diren. Guazen, denpora. Maialen Arzaios. Sakatu. Ez? Gotzon Barandiaran. Sakatu? Gotzon Barandiaran. Katamalo. Oso ondo. Asier Villalibre. Ingot. Itziar Ituño. Ingot. Bai, Amaia, guazen. Maialen Arzaios. Obaneuke. Ikain. Oso ondo. Amankai Gaztañaga. Grises. Oso ondo. Miren Gaztañaga. Sakatu. Hartu leku, Einaut. Baina, eskua burura eman data, ez da hain larria izan, ondo, lau zuzen erantzun ditugulako. Amankai Gaztañaga aktorea Grises taldean aritzen delako, Anaiarekin batera, Itziar Ituñorena da Ingot taldea, segulako arrakasta duena besteak beste Brasilen ere, Berak be bai. mordoa dauzka, hori da, egiten duen orok du arrakasta Brasilen. Asier Villalibre futbolaria sakatu elektrotxarangako trompeta jolea da, Maialen Arzaios aurkezlea Obaneuke erromeri taldean aritzen da tarteka kantuan, Gotzon Barandiaran idazleak Gorka Urbizurekin batera Katamalo proiektua osatu zuen, oso polita, eta Miren Gaztañaga, eta hau falta ditzegun, alderantziz izan da, Sagarroi taldeko kidea izan zen. Sondo, lau zuzen erantzun da, 40 puntu! Gozatzen eban, miren ikusten Sagarroin, zerantza, zondo egiten zuen. Ederto, Ainhoa Maider, alde baten zuek, kasu honetan,
musikarekin jarraituko dugulako, musikariak izango dira, eta euskal filmeak besteen. Nor due, Maira? Nire noa. Haino hartu leku mesedez. Ba musikagilea dagokion filmarekin. Lotu beharko dugu. Maider, guazen, denpara. Mursego. Irati. Osondo. Pascal Gain. Handia. Osondo. Gorka Pastor. Non dago Mikel. Bikain. Alberto Iglesias. Maixabel. Angel Illarramendi. Kasio. Haupo, Maider. Paula Olaz. 2 urte, 4 hilabete eta egun bat. Zer da? Eta... Ikastolakoak arritzuta. Bai, beldurtzen, no? Bai, Ariketa harrituta, abiatu aurretik, ez da? Ez dakizuek soinu bandarik edo sortzeko aukerarik izan duzuen, noizbait? Ez. Nik ez. Hortxe geratzen da. Egitekoen zerrenda noski, baina taula egin, ondo eta ondo osatuta Mursegok Iratiren soinu banda sortu zuelako, Pascal Gain eta Handia ondo lotuta, Gorka Pastor, non dago Mikelen, Angel Illarramendirena barkatu da Tasio filmeko soinu banda, Paula Olaz 2 urte 4 hilabete eta egun batean, eta Alberto Iglesiasek Maixabel girotu zuen, eta zuek platoa girotu duzue, 60 punturekin! Izaro nerea estroinatzeko momentua iritsi da. Ia ze gertatzen den, pareak osatzen nordu, Maira? Nere hartu leku mesedez. Bueno, Izaro, itxaroten dugu, elikadura intolerantziarik ez izatea, zeuek. Baina zue, bat? Izatera agian lagungarri izango probonetan. Alde batetik, bueno, intolerantzia horiek ikusiko ditugulako, eta osagaiak lotu egin beharko dugu. Guazen eskak, denpara. Glutena. Hogei birrindua. Osondo. Kafeina. Tea. Sakarosa. Azukrea. Laktosa. Jogurta. Osondo. Fruktosa. Mahatxa. Eta histamina. Izokinketua. Haupa. Bueno. Osondo. Intolerantziarik bat ere ez, eta ariketa osatzerakoan ere ez, dena bikain egin duzuelako, laktosa jogurtak du, hogi birrinduak glutena, azukrea eta sakarosa, matxak, azukrea asko baitu edo, bueno, fruktosa esaten zaien sustantzia hori, histamina izokin ketuan topa diteke, eta kafeina tean, eta zuek ospatzeko, edo zer jateko moduan zarete, 60 puntu! Osondo! Bikain! Elikagaiak ederrito asmatuta. Bai, artista gatelako, jate kontuetan, einaut, zuek zaleak, jatetxe honetara joan, eta bar? Ez, ni bereziki ez. Ez, bereziki? Jatekoa, bai. Bueno, aukeran, jan beharra dagoelako, ezta? Ea puntu batzu jaten ditugun orain, isilik, Amaia hartuko du lekua, imintzioka jarriko dugu bera, eta ea bestaldean einautek, horixe, fin erantzuten duen, eta puntuak bilatzen ditugun. Hortxe kontzeptuak, denbora. Arrazen hasi gara. Madaria, trompa, Ondo. mendia, Zer dori, einaut? itxasoa, Venga, bero. txalupa, uinak. Ez? Ez. Beste marrazki bat. Seinalea. Izoskia, eguzkia, fruta, txortena, kirtena, Ez? jatekoa, naranja, jan, irentxi, satia, Ondo. Einaut. Ez dena, bilikusten, Ai. azerratu da. Bi pertsona, gurasoak, bikotea. Alkarri begira, Itzegin gabe. bikote, ondokoa, Hartu leku Amaia mesedez. Bai, ez dakit, koberturarik gabe edo sintonia faltan behintzat, einautek asmatu duen bakarra izan delako, Amaia azerratu dela, hori bai, hori gertatu da. Diamante bat eta txipiroia. Txipiroia, oso ondo marrazuta, Amaia, bide bat ez. Eta polboroia be bai. Dantza ere egin duzu, marka bat badelako. Gabonak, bai. Ondo. Bueno, apunturik ez? Ez denez zer, hasi
baino eskara egin. Ea ba, Ainhoa eta Maider hasi, ondo hasi dira oso. Ea ala jarritzen dugun, bai? Baino. Animo, Ainhoa, aizpatasuna nabari dadila, hemen konexioa egon. Senitarteko amintzat badagota. A ver, wifia. Ikustagun, funtzionatzen den. Hortxe kontzeptuak, Ainhoa, denbora. Ea ba. Arrazten hasiko gara. Panderua. Oso ondo. Jateko. Tortilla. Patata tortilla. Oso ondo. Hori eginda, patata tortilla. Wifia. Hotza. Iparpoloan. Izeberga. Inuita. Bai, Eskimala, oso ondo, bai. Eta marrazki bat. Eskua. Titia. Tatuajia. Oso ondo. Zoragarri. Vale. Hau da, hau. Aizpatasuna. Ainhoa, Hablan. Patata tortilla. Gutxi behar da, horrela komunikatzen zaren, ezta? Bai, ezta? Etxean asko baino. Ja. Gaur afaltzeko zer dago? Bale, eta bihar? Horrela xea esatzen duzen menuak, sekulakoa da. Oso ondo, Laura, Klarogei, puntu hau batzuek. Hauek ez dira aizpak, leguzuak dira. Hortxe, Leguzuen artean ere, asko egoten zarete elkarrekin? Bueno, bai. Bai? Oso ondo, baina nabaritzen den hori. Nor joango da maira? Claro. Izaro, ea Hau ba? Izaro. Izaro nola ez, ariketan, patroi lanetan, berak tirako du, eta ea atzetik nereak jarraitzen dion. Hortxe kontzeptuak, oatzen ba, denbora. Eguzkia. Itxasua. Arraiak. Ondarra. Toalla. Bai, Zoragarri. Beste marrazki bat. Botella bat. bai. Zoragarri. Ea imintzioka. Ondo? Kotxia. Boxeo. Ez. Volantia. Ondo, Txalaparta. Oso ondo. Oso ondo. Denbora dago, Bai, Izaro? Hor. Karate. Taekwondo. Ziruelta. Bero? Gertu, Venga, Izaro. Segi, Izaro. Akrobata. Ez. Zirkua. Ondo hasi Karate. gara. Boxeo. Judo. Bai. Judo, bai, oso ondo! Ai. Ondo. Judoa, berriku edo. Ondo. Zehazki izan da judoka lotxati bat. Bai. Horrela, pixka bat, bai, Izan baina. apurtxu elotxatu de, apurtxu ez. Ba, arro egoteko moduan zarete, Laura kasmatu daukan eska, klaro, gehi kontu. Itz eskutua. Guazen, venga, puntuak biltzeko momentua. Einaut eta maia, nortu maire. Neu. Hartu leku einaut, mesedez. Eta, ia lasai, hemen aukera dagoelako itz eskutuei esker, erremontatzeko guazen, denpara. Jatekoa. Arraia. Tabernan. Pintxoa. Oso ondo. Baritonoa. Sopranoa. Keinu barik albada. Goizean. Gosaldu. Belarra. Mostu. Buzita. Intza. Oso ondo. Zoragarri. Ona. Txarra. Sinonimoa. Gaizkia. Beste bat. Maltxurra. Zoragarri. Baserritarra. Herrian. Oinetakoak. Abarkak. Hau. Zuek. Leire. Irakaslea. Handikotxea. Kimikaria. Handikotxea. Hartu leku einaut. Oso ondo. Azkena falta izan zaigulako. Eta bai, badago informatika irakasle bat, Leire handiko etxea izena duena. Ez lenguakoa da baina. Lenguakoa da, edo kimikakoa, edo dena dela. Kimika izan dela kasu honetan, hori bai, 1 puntu, Zoragarri! Ondo. Oso ondo, Momentu honetan berdinketa hirukoitz bat. Ba, hori da hitz eskutura, jolasteko modue. Guazen Maider, ondo egiten danien proba hau ikaragarri gustatzen zait. Bai.
Txarto egiten da ninez. Sofritu ere egiten dugu. Ainhoa lagundu zeupe, guazen denpara. Galaxia, Izarrak. haundia, Sistema. dena, Unibertsoa. Oso ondo. Bikain. hartantxutarrak, Familia. ezaugarria, Alaiak. asarre, Umorea. paso. Sukaldatzeko, Zartaia. arropa, Sukaldea. aurrian, Lavadora. arropa, Mantala. Hori bai. Ondo! Nortzu dira hartantxutarrak esan dugu? apartantxu burugarra. Bai, bezarka bat, buru gogorrak omen. Horregatik ez dut aldatu, baina ni hor burugorrea. Azaldu pixka bat, nortzu dira? Hartantxu da man baserria eta Ados. hartantxutarrak. Zu etxeko ez ari zarete orduan. Bai, bai, Ez dira gu- bizilagun batzuk edo. Ez. Alaiak umoretsuak, baina buru gogorrak ere bazarete. Baita ere. Bueno, eta buru gogorkeriaz azkenean bi sartu dira, 40 puntu, ondo? Izaro nerea, ia zeuen familiako gauzak Hori da. ere ezagutzen ditugun. Eitz eskutuari esker, nordu mairau? Izaro. Izaro hartu leku mesedez. Bortxe, txandaka, ia asmatze ditugun berbak, eta ia puntu asko pilatze ditugun, guazen eskak, denfera. Aranguren. Abizena. Izeta. Harri jasotzaia. Etxia. Baserria. Hori behar dugu? Pertsona. Baserritarra. Zoragarri. Paso. Erlegioa. Kristaua. Tokia. Eleiza. Osondo. Bikain. Ilian. Koleta. Animalia. Bota nerea zerbait? Bota? Bustana. Parasitua. Zorrilla. Osondo. Bai. Eskontzetan. Erastuna. Gizonak. Ondo, Izaro, osondo. Osondo. Kortozirkuito txiki bat egiten duelako nereak. Ilean animalia. Nola? Erra da, hau. Bai, zorria teknikoki animalia. Parasitoa horrekin findu dugu, eta zorriak bezala puntua xurgatu ditugu, 60 denera. Oso ondo. Bikain. Bueno, eta markagailuak bete-beteta eta iaia berdinduta. 140 puntu. Zean Uri Bilbon, Arando 180 puntu, eta Getarian 100 puntu. Oso ondo. Bueno, erronka bat bota genuen. Luzatu aurrekoan, genuen lagun artean erabiltzen dituzuen esaera, esamolde bitxiak hoi guztiak pilatu nahi genituelako. Lagun arteko giro hortan sortzen direlako eta tribu berezi batzuk ere badirelako horiek euren horretan. Jaso ditugu esamolde bitxi horiek guztiak eta horiekin egingo dugu jolas. Erronka gehiago izango dira horren artean, zuek hartu parte. Lehenengo taula osatu dugu, zeuen laguntzarekin zuk ez duzu egin. Zuk erronka bota bai, gero jaso. Hemen aipatuko den bat, Bai, nirea da. Ja, bai, taula ez duzu egin, zuk. Taula ez. Ez. Bueno. Baina aipatuko den bat, bai, gero esango dizu nahi bat zuzenen. Taula oso ondo dagoelako. Zoragarri. Einaut, zorte hon, guazten lehenengo denpora. Txarretik okerrera joan. Eibartik Ermura. Ez da erotuta ere. Iruitxu. Norbait itzik gabe uzten duena. Bota inaut? Destapoa. Txarretik okerrera joan. Eibartik Ermura. Ez da erotuta ere. Iruitu. Norbait itzik gabe uzten duena. Aizkorakada. Parrandako momentu gorenean. Destapoa. Ainoa? Txarretik okerrera joan. Eibartik Ermura. Ez da erotuta ere. Iruitu. Norbait itzik gabe uzten duena. Aizkorakada. Parrandako momentu gorenean. Oz. Txarretik okerrera Eibartik joan. Ermura. Ez da erotuta ere. Parrandako momentu gorena puztu. Puztu aldia izaten delako. Azkenean bakarra sartu da, hain zuzen, ni botan duena. Hau botan duen barreli horrean, Txarretik okerrera, Eibartik Ermura, eta jendeari, zaigan asko batzui bai, beste, naiz oso maitatu alurralde egietan, sentitzen dut zuek bai, 10 puntu oso ondo. Roma
txiki bat, broma txiki bat. Nahi du egun ematen. Hori da, Eibartik Ermura. Bai, pelota partida bat egikuzku. Zoragarri? Partido futboleko edo. Beti esate dute, sekulako giroa egoten dela bertan. Jungo gara, Joango gara. Eibarren giro nago. Besarka bat, Ainhoa Maider, taula. Zeuek hasiko duzue, ia eusten diozuen. Guazen eskak, denpora. Zikina. Loka. Zikina. Bilindrina. Zaro? Zikina. Txairoa. Zikina. Zatxua. Makala, indargabea markinan. Endoka. Amodioz lotu egon, ezteren zubin. Bat minot egon. Baba, gorotz pikorra segaman. Bilindrina. Ongi finkatu gabe, fruizen. Txairoa. Einaut, Zikina. Zatzua, Makala, Endoka. indargabea markinan. endoka, bai, ongi finkatu gabe hori loka horixe delako, erdi lotuan dagoena, eta puntu batzuk lotu dituzte, Inautek eta Amaiak bi zuzen erantzun da, 20 puntu! Hirugarren taula, Izaro Nerea. Izaro, zeuekin hasiko gara. Guazen, denpora. Intza, Gernikan. Pifa. Intza, Gernikan. Xardokia. Inaut, Intza, Gernikan. garoa, Gezurra ustarrotzen. pifa, Intza, Gernikan. Garoa. Gezurra ustarrotzen. Txatxarra. Inoa, Intza, Gernikan. Garoa. Gezurra ustarrotzen. Fetxoa. Intza, Gernikan. Garoa. Gezurra ustarrotzen. Xardokia. Intza, Gernikan. Garoa. Gezurra ustarrotzen. Pifa. Intza, Gernikan. Garoa. Gezurra ustarrotzen. Zotzikoa. Bai. hori bai, Lotxagabea. hori bai! Ostata! Minuzeko lehiakidek ez dutelako gezurrik bat ere esaten, Bat ez. noski, nereak bai, akaso berak asmatu delako, bi zuzen ere manda, 20 puntu! Markagailuak, 160 puntu bildu dituzten Inautek eta Amaiak. Ainhoak eta Amai errekaldalaro 30. Izaro Nerea, berrondo 20 puntu zuen markagailuan. Hiru saio, gure euskara irakasleek Inautek eta Amaiak, eta hementxe bukatu da klasea, nolabait? amaitu da. Ze Amaia, ze irudipen? Penaz. Pena, Bai. jarraituko zenukete gustora? Bai, apurtxo bat. Hori guretzat pozgarria bada, jendea penaz joatea, baina orain arte egindako egin Inaut pozik. Oso pozik. Hiru saio, 270 euro. Eta batez, ze histori politxa esan genduelako bat irakasle izan da besti ikasle, orain lankide, Irakaskide, hori da. eta minimatzen die luze etortzen, Oso eta polita. guretzat placer bat. Ez dakite zuekaz egotien. lankidei mezuren bat edo helarazi nahi diezuen, aprobetxatuz? Nik ez. Bada espada. Neupez bada espada. Bada ez bada. Bueno, mezuak ja klasean, ados? Mila esker, Eskerrik asko. Bigarren fasera goaz. Bigarren fasean, bitu, neska zinguratuta geratu gara, bitu zando. Ainhoa Maider, veteranoak. Bai, bueno. Kontuz, amile egitek erori barik. Bai. Kontuz bat ez da. Hola. Izaro Nerea zepozik. Bai. Zailkatu, bigarren fasea, eta ja bestelako lasaitasun bat. Bai. Hau neskak. Orain bai. Bueno, azteko, 0, zuen markagailuetan. Hala. Lasai zineten, Bai, ezta? orain punturik Zerregarik. ez dago. Maider, asarretu barik. Ez, gutzatu hobe. Bai, kasu honetan, aserretzeko daude besteak igual, baina 0an jarrita, puntua pilatzen az gaitezen orain, definizioa datoz eta, aurrena Ainhoa, gero Maider, horrela txandaka, ea zenbat osatze ditugun. Ados? Batzen bat, denbora. 376 egun dituen urteak hartzen duen izena. Urtea. 376 egun. Bai ba? Bisiestoa. Baina? Bi urtea. La urtea. Bez? 3 urtea. Bizurtea. Buru zabala eta hanka motzak dituen txakurri ingelesa. Buldoga. Bai, Japoniako parlamentuaren izena. Uf. Daita, doita... Gertu? Daite, daitu, doita... Segi, mesedez. Doite, Ez. doitu... Ba, Daitu... beste bat, ez. Bai? Diete. Dieta zen. Abestalde nagusia. Abez batza. Osondo, hanka luze eta sendoak dituen hegazti lasterkaria. Ostruka. Bikain, kitzikapen handia sentitzen dugu gorputzean, hau eginez gero. Gorputzean,
Kitzikapena sentitzeko. Fereka. Fereka, bikain, oso to. Bale. Ona, Ona. Zer asmakizun ona? Bai, Supersale bai. nahi, supersale. Bai. Bai. Fereka supersale, venga. Eskara iristen, bai. Hori da, Ondo, fereka virtuala. alkarreri. 40 puntu hau baneskak. Zorte polita, Ondo. Aizpatasuna eta besarkadak eta ea lenguzuek ere proba elkar besarkatuta bukatze duten. Bai, izarron erea, ikusi ez da, lemizikoa bati, urrengoa beste bati, zarrelaxe, ea zenbat osatze ditugun. Guazen, denbora. Ikasleen burua uste nagusia. Azterketa. Bai, saio honetan zuetako bakoitza dena, Lehiakidea. oso ondo, bihotzondo edo zirrara batek eragindako gogo egoera edo jarrera. Egoera, jarrera. Ez? Hor dauden hitzekin, edo izkiekin. Sentimendua. Maite nau, ez nau maite gabiltzala loreari erazen zaiona. Petaloa. Bikain, asmo honez egindako adarjotzea, Txantxa. txantxa. Bengoetxea 6. izena. Oinatz. Oinatz, munduko postontzi handiena eida. Postontzia. Bota. Gutun, ez. Ez? Munduko handiena, Gemailea. Kamioiak errepidean egin dezake edota kirolariak airean. Artazia. Ondo. Artazia. Ondo. Bost asmatu eta 50 puntu, neskak, oso ondo. Bale. Hasi dira markagailuak animatzen barriro be. Eroglifikoetara goaz. Orain gu animatuko gara. Bai. Ainhoa Maider, iasmatze ditugun, espreski zeuentzat prestatutakoak. Oze Bai, polita. Ez, baina... Politia gelditu dezazu. Ba, Maider, Samba ametik bai, aurrera eh? bai, ametik aurrera bai. Hori da. Bai, bai, Hori da. samba. Zuek pensatu hori. Guazen, lehenengoa, denpora. Non eskutatu da? Autoan. Ia? Auto naranja. Auto baderantzuna zati? Auto kuadro lauki. Non eskutatu da? Autoan. Auto Osatu? laranjan. Auto... Karratuen. Auto azpian. Hori den. Orain bai, Bai, bai. Bai. Baina esan duzue Zatu buru gogorrak errazegoen. zaretela, etxekoak. Autoan. Etzen dutela aldatu nahi, Bale. Ea ba. Ia bigarrena, guazen denpora. Utzi adarra jotzeari. Bai? Txotxolo. Osondo? Txotxolo. Osondo? Txotx eta olo. Txotxolo, ederto? Horita da, Txotxolo, erabiltzen duzue? Bai. Guretzako ina zen? Bueno, zuek beste bati esateko, alegia. Bale. Bai. Ondo, hirugarren eroglifikoa, denpora. Gure herria baino txikiagoa da. Lingotea. Ez? Urre. Bai? Urretxu. Urretxu, oso ondo. Ederto! Txutxu. Urrea ikusten genuen, tren txutxu trena, baina parte bat behar genuen urretxu. Oso ondo, Hau erdi ba nahi nu, Bai, bueno, Ainuak erdi handixeagoa. Kasu honetan, ez oso ondo biak ere, 60 puntu! Neskako ez beste. Etxetik? Ondo. Etxetik ondo. Bai, ez da? Etxetik ondo. Arraunean ere bai, etxetik ondo, ez da? Baita ere. Hasi arte, ero. Neskak, guazen, sorteon, lehenengoa, denpora. Gogokoenen zerrendaren puntan dago, En upel. ez? Azoka. Bada, baina, goikue. Bestera batera. Upel. Bestera batera. Upela, ez. Ez da upela. Txotx. Zer da hori? Ez? Kupela. Txikitzu hauen. Barrika bat, eta Durangoko azokat da, barrikada. Uf. Ez zarete oso zaleak. Bai, baina etxetikan errexo. Esan dut, barrikada zaleak. Ez bereziki. Musika taldea zari naiz, beti. Ez getarian barrikadarik egite duzuenik. Ja, orain modaz kanpo dago hori. Ja, bueno, nostalgiko asko dago, Bueno, Parteka. kontuz. Bigarren eroglifikoa denpora. Nora joan da. Pala. Ia, zelan dau? Lapa. Lapa baderantzunen zi. Lak. zati?
Eta gero Lapabila. Oso Lapabila. ondo. Lapabila. Ederto. Pala bat ikusten genuen, baina zatiak alderantziz. Lapa eta bilan. Eta hau, asmatu beharra zenukaten bai edo bai. Ze getatxarrak dira, Lapajaliak. lapajaliak. Hala esaten zaie. Zuek zaleak bai? Ez. Ez. Itxaron, oso txartu esatezu. Getaz jarrak. Daia bibider esan dau. Ja, hala esaten da. Ez, esan zeuek. Getaiarrez bai, getaiarrak. Getazja? Bueno, Zuk gogorra esatezu. Getazja? No. Esatezu. Getazjarrak. Geta jarra. Emota bal jastirak zekusan. Getazja. Bueno, Getazjarri badakite ondaren naizela. hirugarren ere elitikoa den, para. Belardian landatu du, Pinua. bai, Pinua. pinua, oso ondo. Goikoa txistu bat duten, eta txistuaren soinua, pi, eta niu bat behien, pinua, oso ondo. Zoragarri, eta nagusi, Getazjarrak, 60 puntu, bikain! Esaldi biurriak, Ai. Ai! Ai. Ea lehenbizikoa bintzat ondo osatzen dugun, ados? Eta Ja. gero-gerokoak. Guazen, denbora. Mintzatuz. Ez? Emaitza. Ez? Zenbaki. Zenbaki. Horren. Ez, zenbaki. Zenbaki... Batez. Batez. Zenbaki horren. Zenbaki batez. Horren emaitza. Zenbaki batez. Bota? Biderketa. Ez, zenbaki batez. Hirukoitzaren. Ez, zenbaki Emaitza. Ez, zenbaki batez. Horren. Ez, zenbaki batez. Mintzatuz. Zenbaki batez, Mintzatu. mintzatu. Zenbaki horren bla bla. Ordena, hor dagoena bat. Behar duguna beste bat. Oh. Ea bokalak. Izan, Bai? Despistatu. idatziz, ez izan Antoni hori, orain okupatuta. Ah, bai, egia Pero hor da. dago, Bai, kexak eta... idatziz, kexak. Kexak esaldi biurriak antolatzen ditu nari, badakizu ez, Bai, norden? bai. Garbine biurrin, da berak egite ditu. Eta broma, gure lankide bat. Zorrotza. Oso, eta justua aldi berean. Bai. Ea ze bokal jarri dituen, guazen bat, denbora. Ondartzan. Ondartzan. Oso presente Oso dugun. presente. Oso presente. Oso presente. Dagoen. Dagoen. Presente dagoen. Natu. Ez aurretik. Ante... Ez da an. Entretenimentua. Entretenimentu. Du. Entretenimentu. Bai? Erra, da. Ez? Aurretik. Eto, bokala? atorra, da. Ez? Eto, Iturria. iturri da. Entretenimentu. Ah! Gerturatu gara, Hortxe onda. Ia, asmatu dugu. Hauan eskak, Hortxe gabiltz. Hirugarrengoa bai, Ea ba. Hirugarrena, denbora. Donostiako. Donostiako. Zurriola. Zurriola. Ondartza ondoan. Ondartza ondoan. Beira. Beira. Beira zaharregiekin sortutako bi Beira. daude. Beira. Zeharrargiekin sortutako bi daude. Sortutako bi daude. Hori bai. Bai. Eskerrak zeharrargiekin etzen bokalez osatu da. Bai. Ba, bokal. Baina sartu da. Hirugarren esaldia asmatuta. Pista hor dago. Ea laugarrena. Denbora. Erakusle. Ez da, Ez da. Irakasle. Irakasle. Bota? Haien... Ez? Ez da? Ez da, Ungariar batek sortu zuen. Burua uste, jolas, mekaniko hau. Mekaniko hau! Osondo. Lotxatu nahi. 60 puntu, neskak? Ez ari dira ospatzen. Azken asmatu izan. Segulakoa. Hau hilo bantzakot. Sondoz. Bai, Iriazki berera, barkatu. Ez, batez eurena bai, ezu neuro. Ez da osoikoa, miruzeko lehiakin artean, hola? Karo, Hilo bantzatzen. Umiak inden bazka pasatzen. Bai, horrela ospatze dute beraiek. Seme hilo bantzatzen. Vale, orduan bai. Perdona. Donostiako Zurriola Ondartza ondoan, beira zeharrargiekin. Sortutako Ze bihurria, Irakasle Ungariar batek sortu zuen burua uste jolas mekaniko hau. Zer da? Kuboa. Kuboa, ikus dezagon. Oso ondo, komodinan ez da. Rubikeko Oso ondo. kuboa. Bikaina, hortxe puntuak eta komodinare bai. Izarotan erea. Ea beste hainbeste lortzen dugun. Esaldi bihurrizak. Bihurrizak, ez da irazki. Zuk traba egin, horrela emozio gehixea hartuko dugunek eta. Biok prest? Erne, lehenbiziko bat hor, denbora. Musika tresna. Ez? Auspoen. Auspoen. Auspoen aizea. Auspoen. Bota? Auspoen? Bidez. Bidez. Musika Ez, tresna. auspoen bidez. Aizea. Aizea.
Aiz. Ez. Somidez, aizea. Odiz. Ez. Musika. Aize ematen zaien, bota berbak. Bai, kasu honetan asmoa botatzea, Bai. asmatzen dugun arte. Bai. Bigarren honetan gehiago da bokalak eta ea ondo hautatzen ditugun. Bai? Bai. Goazen ba, denbora. Batzutan, Ez da ba, be, beti, Betaz. ez da beta, bete, bete, Betekizun. betekizun, Jakin bat. jakin bat, duten, duen, A. ez da, erren, erreta gero beste gol bat, Era. ki, era, Erakunde. Apurtxuet behar dugu, bizkortxu hau eta egiten dugu. Bizkortxu hau. kasu honetan, hau estropada dualitz, patroiaren ardura litzateke ritmoa bai, igotzea. bai. Bai? Esaten diozu horrelakoetan arraunlariei? Palaki jotzeko. Palak igo orduan. Bai? Igo ditugu palak? Goazen ba, hirugarrena. Denbora. Fisiologikoak. Ez. Helburu. Ez. Funtzio. Funtzio. Fisiologikoak. Eunen. Ez. Gauzatzea. Gauzatzea. Helburu du. Ez. Gauzatzea. helburu. Du helburu. Eunen. Eunen. Multzo honek. Multzo honek. Aupa neskak, bale. Zen. Palak igota. Azkarrago joaten dela bat. Oso ondo. Ba ez jetxi palak orain. Eta osa dezagun laugarrena barkatu ere. Goazen. Denbora. Nik, zuk, Nik, arez, zuk, Ark. ark, Eta ik. eta urak, ez, nik, zuk, ark, eta ik, ez. A, ondo azitarete? Haiek. Haiek. Horrelako bat. Horrelako bat. Baino, gehiago. Gehiago. Ditugu. Aupa zuek, aupa neskak. Bale. Oso ondo. 2. 60 puntu. Izarretan erea. Funtzio fisiologikoak gauzatzea du helburu, eunen multzo honek. Nik, zuk, ark eta haiek horrelako bat, baino gehiago ditugu. Zer da? Komodina jokoan, izarretan ere erantzun bat. Muskulua. Muskulua, ikus dezagun. Noi, organoa. Hasierako pista bazan auspoen bidez, aizea ematen zaien odiz osatuta dago musika tresna hau, bai? Organoak. Gertu dena den, eta puntu batzuk pilatuta, polita dator sokatira, Ainoak eta Maiderrek 160 puntu, eta komodina, Itzaroketan ereak 160 puntu. Bale, basokateriarekin hasteko prest gu, zuek etxien, bai, deitu guztiei, sokateriara goaz. Baneskak komodina atzetik, 10 puntu baino ez, eta komodina erabiltzeko aukera, baina ez dauekin hasiko gara. Hasteko prest? Guazen denpora. Zein da UNESCOk babestutako biosfera erreserba bakarra Nafarroan? Bardeak. Oso ondo. Izaran erea, denpora. Nola du izena Eibarko udal pilotaleku nagusiak? Atano. Astelena. Zein herrialdeko uhartea da Kreta? Paso. Grezia. Amaitu ezara zaharrau, haizeak nora, zapiak? Ara. Oso ondo. Eta ara joan dira puntuak, Bai. Ainoa eta Maiderren aldera, saiatu noski, bizkorrago ere erantzuten, eta puntu gutxiago galtzen ditugu. Neskak, denpora. Gaztez osatutako zein espediziok zeharkatzen du udan Euskal Herria oinez? Euskaraldia. Euskal Aventura. Nola du izan euskarazko aurrentzako eduki askeko entziklopedia digitalak? Txikipedia. Oso ondo. Izaron nerea denpora. Ze taldek esaten zuen egunero dena okerrago, zegoela? Kortatu. Ertzainak. Zein da munduko tren zerbitzurik luzeena? Renfe. Transiberiar trenbidea. Nola du izena Simpson familiaren alaba gazteenak? Magi. Magi. Lehenengo... Bai, hau batez erantzun barra goelako. Bai. Erantzunarekin geratuko gara. Renferekin geratu garela. Asko gertatzen direlako Renfekoa luzea da. Luzeagoak ere badira. Magi, zuzen erantzun da hori, bai? Geratu da denbora, 51 puntu galduta, Ainoa Maider zuenak dira orain, eutxi hoiei. Neskak, denpora. Zein da Guatemalan erabiltzen den moneta? Paso. Ketzala, zenbatu ditu zurrukutu nahitzak? 5. 4. Nola du izena Julen Idigorazek gaztean aurkezten duen saioak? Dida. B aldea. Nola du izena Durangoko azokan ikusentzunezkoen guneak? Paso. Irudienea. Zein da munduan 2 urrezko baloi dituen emakume bakarra?
Paso. Komodina. Alexia Putellas, Orozkon bazaude ze probintziatan zaude? Araban. Bizkaian, nola du izena oianeko liburuaren protagonistak? Mowgli. Oso no. Iha! Iha! Bueno, Dida barkatu. Bai, Julen Idigoraz Jaztu, behaldean, Julen jaztu Telleria zaigu. didan, 98 puntu, pentsa ze errenta izaro nerea, oraindik ere denbora badago dena den, beraz komeni erantzunak zuzen eta bizkorra ematea. Neskak, denpora, ze urtetan gertatu zen Txernobilgo hondamendia? 1920. 1986, Ipar Euskal Herriko zein herritan ospatzen da Zinegin festivala. Paso. Azparnen, ze organok garbitzen du odola hondakinetatik? Engitxurruna. Giltzurrunak. Bai. Hori faiatu ez geho bestela. Unibertsitatean tenko. Ainhoa Maiderzedukin jarraituko dugu, komodina daukagu. Guazan neskak, denpora, ze talderena da Bohemian Rhapsody abestia? Queen. Oso ondo. Queen, tximeletan, abesten zenuten hau? Bai. Bai, ez da? Nik. Zatitxo bat, Bai, naiz. baina orain? Orain? Ez. Vale, bueno. 16 segundo, Ez gaude berriketarako egia esan, izarotan erea. Puntu errenta ez delako nabarmena. Eutxi puntuei. Neskak, denpora, zenbat aldiz egonda gizonezkoen atletik, bigarren mailan? 0. Inoiz ere, oso ondo. Hau da panorama, 11 segundo. Berdinketa daukagu iaia, komodina ere hor dago. Gogoratu, komodina ezin dela erabili, galdera bukatzen den arte. Ongi da. Denpora, zer herrialdetan du jatorria Lamborghini? Komodina. Autoek. Italian. Hor bai, erabili dugu, izarotan erearen estuasunerako, hartura zuena delako. Baina asmatuta, presten alitzateke, ea asmatzen dugu. Neskak, denpora, ze konde famaturen pertsonaia sortu zuen Bram Stoker idazleak? Paso. Dracula, nola du izena marratxoak eta puntuak kombinatuz erabiltzen den telegrafia sistemak? Morse! Eta zer den sokatira, azken segundotaraino, ez zer erabakitzeke neukan. Eta komodinak Borixe sekulako aldea egin du Ainhoak eta Maiderrek 185 puntu, Izarok eta Nereak 155. Izaro nerea, baina badauka alde ona honek guztiak. Finala ez, baina urrengo miluzen alkarrik ustako aukera. Hau paneskak! Garte! Eta zer den hau, bigarrenez jarraian sokatira berriz ere ez du, baina irabazita, finalean dira Ansaizpak, bigarren egunez. Zondo? Ansaizpak bide batez, 3. nahi. Agurtxo bat, Arantxai. Bai. Ansaizpak horrela talde bezala izenatzeko falta delako 3. Hanka bat falta. Familia bezala. Ondo. Arantxa esan dugu, bezarkada bat, Arantxaren lagundu zuen finalean, egia da, orain arte laguntzari gabe ere, primeran egin dituzela lanak, 185 puntu irabazita denera, 384 irabazi ditugu. Berogailu berri bat nahi genuen, ez da, Ainhoa? Kaldera bat, bai. Bueno, Eixo. honekin txiki xamarra, hori guztia handitzeko erne zakuan jokoan 5.500 eta 85 euro. Seguru egon zinatela Icepacks of Fun, mantapien, pelikulek ikusten, makinatxuet aldiz. Bai. Bai, ez da? Nik ez dut aleikan bukatzen, Bueno, Denak hasi eta erdilo. ba. Bueno, Ainhoak amaitu baditu kasu honetan, elkar laguntzeko. Bueno. Zinema saliek zaria? Ez bereziki. Ez bikotea gehiago. Bueno, Saga saleak? Gutxio. Ederto goaz orduan, guazen. Zakoaren bila. Eremuak, gaur, neskak. 3, 4, 5. Gaur, zinemako saga ezagun batzuk. Zenbat filmez osatuta dauden asmatu beharko duzue. 3, 4 edo 5 pelikulez osatutako sagak diren, hain zuzen be. Toy Story. Nik txiki jaiaituta 4. 4 ote dian. Baina ez dut arrasto gehiago. Toy Story 4. 4. Aita jauna. Padrino. San, zer. Nik hau ez, dakit. Ez uste dut ez duela bakar bate ikusi.
Zer nahi gozu ba. Erdin jarriko gu, ere, oze, iru nahi gozinun. Corleone familia, 3 pelikula, 4 edo 5. Eske sail badia ba. Bueno, pues jarriko. Ez, gozen tartean jartzezu gutxi santzu nik asko. Ez dut ide gainoa. Nik ez. Bost, bai, ez matia. Venga, ba. Bazen. Urrengoa, Ajea Las Vegasen. Resaka, no hazen Resakon. Resakon. Hau irua. Ezinbesteko antxonek barre, noski. 3, 4 edo 5 pelikula dira. Zenbat? Eske, igual boletan. 3 bat jarriko nuke. Eske ez dakigu Venga, ez? bai. Arrastoik ez dakau. 3. Atzoko minokeo. Eraztunen jauna. Okirudia, liburuak ez? Bai, Eta gero Hobbit kontatzen baldin bada. Minoik Hobbitana eta horik ez dia saga hortan sartuko, bai, ez dakit. Eta gero perrekuelak eta zaldi izaten nahi. Jarriko liburu bezala, 3. Eta gero Hobbita eta horik baldin mazian, pues. Venga, ba. Bai? Bai, eske ez dakit kontutan hartuko den, ezten, eta igual gehiago dia gaina. Ez dakigu. Matrix. Niko gutxi izango nuke. 3. Bai, 3. 3. adibidez. Urrengoa, Kung Fu Panda. Banda. Hoik ez dia askore izango. Bai? Bai? Jarko lau, ze. 4. Piskatzeatze, berdintzeatik, 3, 4 hor tartean daude, ez dakit 5 balia ere bina. 4. Bota. Azkena, atzera etorkizunera. Hoik 3 o 4 hola. Eske dena dia 3 lau, bost. Bai, klaro, bai. Eta 5, Marti eta Doc. Naizu, 5. 4. Nire, dirutzen asko zion egoik hemen, Ez, nik uste ez diala 5. Ni berriz 3, 4 tartean, no, Pues, venga. Dona, bai ez da izango. Bai, dona. Atzera etorkizunera 3, 4 edo 5. 4 jarriko gobena. Bertati, bertan. Ez dakigu. Pastereginak eginda. Bat, Pelikulak ezagunak, bai. Bai. Pero jakin beharko... Zero asmatzen badugu dirua gure alare. Daukazuena, Oken bai. dingo diguzue. Daukazuena zuena da. Igual, zero, Ez dakigu. Toy Storytik hasiko gara. 4 pelikula direla, esan dugu, haino argi xamar. Ikusita Argiskona. Eta hau ez esaten nahi azue, ja, pues bestiak. Ikusita duzu, zeo zer? Toy Storytik? Bai. 4 pelikula dira, Umiak. saga osatzen dutenak. Oso ondo. Bat, 3 eta 4 film guztiak, 1988an filmatutako Tin Toy film laburrean oinarrituta. 4. Eraztunen jauna. Eleberri epiko fantastikoetan oinarritutako pelikulak, ez dakigu 3, 4 edo 5, liburuak 3 direla. Tolkienen liburuak, zaten... Ala, esango nuke nik, Zenituzten. igual oirez. Sagako filmak 3 dira? Oso ondo. Peter Jacksonek ekoiztu eta zuzendutakoak 3, bikain. Ajea Las Vegasen. Oso polita. Nik bat ikusita daukat. Lehenbizikoa honena. Tximinuna da lehenengoen. Tigrea eta Mike Tyson da. Ikusi duzu Ajea Las Vegasen, eskat? Ba, aipatu zuen hori gogoan dakat, baina segure ez duela Gustatu bukusteztara, ez. Kusi bai, 3 dira? Bai. Eta Maiderrek lehen ere esan du, lehenbizikoa ona, hortik aurrerakoak ja. Dirutarako eginak. Beste bat, eta trukakia gertuko zaigu. Aita Jauna, Padrino. Urte urrenez, egon da. Aurten, Francis Ford Coppolak zuzendutako saga historikoa 5 pelikula dira? Aita Jauna,
Fu Panda 3 eta Matrix 4. Baina gaur aurreko baino beto xiango egin ditugu lanak eta txarra, eta noski, garrantzitsuena, Antza Izten sagak, aurrera jarraitu